ikuskizun politxonek. Unai Rementeria prest, Santi Telleria be prest. Urterie, Jesus Mari lakak emongo dau, betik, hiru itzuli txerdiri enbiarko ditxue. Hortxe denez, aurrera urten dabe, Santi Telleria eta Unai Rementeria bihurgunetan ikusiko lapurtxu bat, zelan dabizen, eta gero hemen helmuga puntutik paseten direnien. Ibili luzi hau edata motorrarena, hortxe Santi Telleria topera aurretik, eta Unai Rementeria motorragaz bihurgunera sartzen. Santi Telleria momentuz aurretik dabilela emoten dau, han txikanen bat eta posutzaren batetik pasau biharra auki dau. Motorragaz, Unai Rementeriak atzera geratzen, baina hortxe harrapa hau, baina ostarabe bihurgunien denporie galdu behar dau. Berez, Santi Telleria badator, itzuli dutik geratuko dire helmugatik pasetan direnien, hortxe Unai, topera Unai be, ikuskizun politxe momentuz lasterketa benetan be lehiatu be, antxe txikanetatik pasetan Unai Rementeria, Santiri buelta erdi geratuko zako une batetik bestera, ia bat eta erdi geratuko zako une batetik bestera hortxe zuzenunean barrilo be Unaik harrapa hoitzen dau, ontxe hemen helmugatik pasaten direnien azken itzulize geratuko da, azelako ikuskizune, itzuli bat geratuko da, txalo bat parte hartzen egizentzat, Santi Telleria aurretik, hortxe motorra basunai, estu lasterketide, eta azken itzuli honetan, benetan be, emozioie nagusi. Hortxe, Santi azken itzuli erdizen bile, baitza Unai be, bizek parien, eta oin emoten da Unai gauri hartu dutzola pultsu bat, ikusien beharko da azken zuzenuna honetan, Santi Telleria zaldizegaz, estan gaztopera dator, Unai be bai, Unai motorra gaztopera, azelako espine, eta Unai irabazle! Azelako ikuskizun politxe, motorra irabazle, baina osta! Unai Rementeriari txado bero bat, Santi Telleriari be, ez da izaldizegaz.